izan za, denboraldi hasiera zail baten ondoren, lepaustaia utzi zenun, zailtasunekin hasieran, eta bapatean hirugarren postua lortu duzu Gorlara igoera honetan, zorionak pauso handia da zuretzat. Eskerrik asko, oso pozik, bigarren lasterketa izan da eta lehenengo Gorlan oso ongi sentitu naiz, eta gero korte ona hartu dut, eta gero azken Gorlan oso ongi sentitu naiz ere, eta Gantzabali segitu egin diot, baina bukaeran bera indartsuago zijoan eta joan egin zait. Zure altuerako norbait zaila zen pentsatzea, horrengo ezin zala, horrelako portu baten lehian. Bueno, beti igotzea gustatu zait, eta oso ongi sentitu naiz, eta Nola joan dira azkeneko kilometroak Gorlan gora? Hasieran Caja Rural ritmoa jartzen hasi da, eta hor oso ongi joan, eta gero gauza azkarro juten hasten hasi da, eta hor sufritzen hasi naiz, eta bukaeran lau geratu gara, eta hor lasterketa joan da. Ikusi gunduz ere, hor zartu bintzara, inkluso erasoa jotzera Gorra zuen jolen, hor horretxu zumarra artean. Nahi gara izan da. Zorionak. Eskerrik asko.